Egun hon guztiei, lehenengo eta behin gura neuke eskertzea aurten berritzegunen auziak antolatu indauen kurtsoan, 8-9 hilabete elkarrekin egon gara beharrean, da hori dalata, hau proiektu hau sortu da, aukera itzelezkoa izan genduelako Maria Jesus Kaminorekin batera lan egiteko. Eta bera eginiko lana dalata, ba neurenga zikeran atzara berpiztu indoste musika irakasteko bestera batera. Horregaz batera, hasiera emango dotzet. Mari Jesus ezetan ez badozue, eta zerretik esan dodan, gero aukera izango dozue, ulertzeko zerretik esan dut, esan dodana. Argiak aldirak endu? Argiak endu, mesedez, momentu bet. Ba, joan inda. Bueno. Zikeran, beragaz berruetan honoz, ez dago txarto. Bueno, sentitzen dut. Efekto ez da berdina, baina... Aurkezpena ni zuzenean egin beharrean proiektu honetakoa, Inaute Lorriagak bere Euskadiko Orkestarekin batera emondako kontzertu baten Gernika kanta orkesteko erabili zituen kanta hitzak erabiliko dodaz. Batera zaiatuko naz eta jazta. Ia, zuzenean, ez dakit sentitzen dut, eh? Ia, ametik zuzenean entzuten baldin bada ondo. Ez da entzuten. Bueno, bera, azaltzen duena, bada, zeinedan garrantzie gure oroimena mantentzea, jakiteko nondik datozen, nora joaten garen jakiteko baita ere. Eta ezin dugula aztu, eta beraiek bizi izan zirena, bizi izan behar zutena kontuen hartuteko. Da hori dalata, gu gara, garena. Bueno, proiektu honetan, lau mintegi hartu egin genduen parte, bideratuta dago musika irakasleentzako, musika ikasleentzako, eta gero, ba, zelan egin edo zelan ez egin, lauat mintegietan, edo lau mintegi implikatuak izegon ziren, da hor jartzen dodana zeinek direzan bakotzak egin eukizauen helburu nagusie, gizarte lana izan memoria historikoa lantzea, kokatzea, zein esan, non, zelan, eta zer suposatu zuen
bai Gernikarentzako, bai Euskal Herria osorako, eta bai mundu osorako, suposatu egin zuena Gernikako bombardaketa, plastikan, amabi kanta topa egin genduzen Gernika lana bombardaketa landu egin zituena, eta hoien oinarrituta, beraiek kontuen hartuta ikasleak margolan bat sortu egin zuten, eta Euskaran, beraiek ikasleak topatako informazioa landu, txukundu, gero QR horretan txertatuta egongo zen informazioa ba modu formal baten eta dotore, euskera polito. Da musikan, ba batez be, egon ginena izan zen hori, 2.0 baliabide guztiek erabiltzen, sare sozialak, danatarik, ibili ginen, ba informazioa bilatzen bebai ikasteko. Askotan, ordenagailuen mobilekin egun osoa, baina eskatzen dieguenien zeo zer bilatzeko, lehenengo galdera da, eta non, eta zer. Bai? Ba, apurbet hortik izan zen kontue. Bona, hemen dire ikasleak ibili zirenean hor informazioa topetan, gure hoietako ordenagailu gela baten. Hauei dire zerrendatuta kanta guztiak, bai, 12 kanta dire. Ikus dezakezue gainera oso estilo desberdinetako kantak dire. Beste arlo bat izango zen, ba, musika estilo desberdinak lantzen musika arloan bakarrik, baina kentzazpikoa edo idibiotz, azotz, MCD, kortatu, ikusten dozue, erabat desberdina direla eta garai desberdinetakoak hain zuzen. Eta garai desberdinak aipatzen dut baita ere, segun non idazten dugun kanta bat, ba gure perspektiba izan leike bebai ere bat desberdina, bai? Bizi izan baginen, bizi izan ez baginen, harremana baldin badekogu, harremanik ez badekogu, gertara horregaz. Zarrena da, eta ipatu gura neuke, hor Joseba Tapiak eginikoa, bada Joseba Tapia musikatu egin zituen basarrik ideatzitako bombardeketa egunetan bertzuetan. Eta horiek dire, garaikide dagoen material bakarra dinot musika ikuspuntutik. Hauek ba margolanak ibili ziren egiten bitartean, hor ikasleak eta margolan egin zituztenei, gero musika ikasleak bereiek sortutako galdetegi bategaz joan ziren galdera batzuk egiten. Ia zer nolako esperientzia izan zen, interesgarria, ez ezagutzen bazituzten kantak, gatze izan bazan haientzako hori margolan hoiek sortzea, eta hori izan zan dana moiarekin grabaute, eta ikasleak gero ba, testuala izan izan paperera paseo. Papereren kontuek, zer dalata, ze gero egin behar izan zituztena, izan zan galdera erantzune moduen testu batera pasatzie, eta hori izan zen euskera irakaslearekin lantzen egon zirena. Hemen ikusten dozue ingelesez, zer dala eta hor kantan zerrenda ikusi dozue egile batzuk izan ziren kanpotarrak, eta arduen ba ikasleak bebai lantzen ibili ziren hizkuntza desberdinak kasuanetan ingelera, izan zen, sortzeko edo topatzeko haiengana zuzenean informazioa. Esan bakarrik, talde inguruan informazioa bazik eta altzan neurrian zehiatu ziren musika egilekin harremanatan jartzen, zuzenean nahiei planteatzeko galdera batzuk eta jasotzeko informazio hori. Hau izan zen bat, hau da Fermin Muguruza berak, lortu genuen azkenien berak erantzutea baitare, hemen ikusten dozue galderak eta berak botatako erantzunak, eta hau dire, adibidez baitare, Joseba Tapiarekin bebai lortu genuen beragaz harremanetan jartzen. Haiek izan ziren Twitter, Facebook, danateri ibili ziren erabiltzen haiekaz harremanetan jartzen. Bai? Ikusten dozue batzutan, ba, lortzen dire, espero ez dozun gauzak. Bai? Eta hemen, bueno, hemen ikusten dozue ia margolan batzuk, eta ikasleak, haren moiakaz QR hoiek irakurtzen, ikusten dozue margolan bakoitzaren aldean, badauela QR bat, eta QR hoiek, badire, adibide batzuk erakutsiko dizuet, QR horietan,
agertzen zan alde batetik referentzi txikitsu bat taldearen taldearena taldea ze musika estiloa zan, ze nongoak ziren, nondik edo nora zenbat urtetan ibili ziren beraiek talde moduen eta gero izaten bazuten zuzenean taldekiden gandik informazio zuzena ba lehen erakutsi dizuena galdera erantzune zera parrafo batera bihurtzea, bai? Lenguaia desberdinak lenguaiaren nivel desberdinak lantzeko eta kolokial moduan izaten zana adibidez, ba gero formal batera paseatzarena. Non ikusten dozue baita ere, ba hainbat hizkuntza desberdinak ere erabilin ditugula, bai? Ez hizkuntza bakarrik ingelera, euskera, erdera edo dena dalakoa, baizik eta plastiko, plastika, musika eta hemen ikusten dozue. Bata da apurbet referentzie, gero hemen Tapia zandako basarri inguruko zuzenian eta Gernika kontuen ingurukoa, eta gero Jon Otazua izango zan ba, margolan horregaz eginiko mutikoaren izena, eta berari eginiko elkarrizketa ba, baita ere formatu horretan bihurtute parrafoa. Hemen beste bat, hau da Kati Melua, bada hau neska honek, honek neska honek bai erantzun zuen, eta izan da hori ingeles ez ikusi zuen testu, Bera onartu zue, nartu zuen bera zuela idatzi, baizik eta kanta idatzi zauela beste pertsona batek, eta orduen saiatu zen harremanatan jartzen letri idatzi zauen pertsona horregaz, naiz eta kanpotarra izan bere ama antzan Gernikan zeozer harreman izan zuela eta hori dalata idatzi zuen kanta eta izena gainera da Market Day in Gernika. Ikusten dozue Wix erabili izan dutela eta ikasle bakotza askatasun guztia eduki deu bere web horria sortzerakoan gure izan dauen moduan. Batzuk erabili dute Gernika inguruko argazki bet edo bestela kanteanteren aurpegi bat edo dinot, Eta egiture ikusten dozue, badala gitxe gora bera berdine. Kantantaren apurbet biografia, kasu honetan gero tartekatu dute margolanen iritzia, da gero Kati Meluak kantaren ingurukoan esan dakoa. Bueno, ez dut esan, hau honen helburue, bazala hemen ikusten dozue gizitxue, sakatzerakoan asko bada MCD taldearekin Bilbokoa, MCD-koak bebai erantzun zuten, bai? Eta ba bueno, ikusten duzu honek erabili dute, badibidez, arekearen lanetako karatula bat, bai? Eta beste bat desberdina dinot zeinen izan dinda, oso estilo desberdinetakoa, kasu honetan adibidez bada Bilboko mutil bat raperoa dana eta hau da denbora gitzien dekon hoietako kanta bat eta datorren urtean 75. urtemugan edukiko dugu Euskal Herriko Orkestra Sinfonikoak sortutakoa edo enkarguz egin dotziena. Beraz beste bat edukiko dugu, bai? Eta amaitzeko bakarri dire, ba bueno, zelan ikasle batzuk zelan ibiltzen ziren hor mobiarekin eta hori izan da, nire lana. Mila esker.